Arratsaldeon guztioi, gaur hemen gaude, bigarren saioarekin, gure formazioaren izena gogoratzen dizuet, naiz eta oso ondo jakingo duzu zein den, ziberhezkidetzara plast. Aurreko saioan definitu zen pixka bat ziberhezkidetzaren marko teorikoa, eta gaurko saioaren izenburua bada ziberhezkidetza, ziberbizikidetzari begira. Hiru atal landuko dira. Lehenengoa da ziberhezkidetza ekarpenak egiten dizkio ziberhezkidetza positiboari, ikusiko ditugu zeintzu diren. Komunikazio digital inklusiborako gako batzuk aurkeztuko dira eta gero hirugarren atalaren izenburua beti berdina da. Ziberhezkidetza da hezkuntzatik ziberfeminismoi begira. Baina bueno, saio bakoitzan gaia desberdinak landuko dira. Gogoratzen zarete, saio bakoitzean, galdera batzuk kontutan hartu behar dituzue, gero azalpenen zehar zuek ateratzeko, argudio horiek. Vale? Esango dizkizue, naiz eta gero emaleek ere egingo dute berriro, aurkezpenean zehar agertuko dira galdera hori, baina badazpada hasieran esango dizkizue zentzu dira. Ziberhezkidetzak zer ekarpenak egiten dizkio ziberbizikidetzari, pues, bi edo hiru lerrotan aipatu. Ziberkomunikazio inklusiboa sustatzeko bi estrategia aipatu. Eta gaur landukoetatik bi aipatu zure ikastetxean premia dutelako. Eta esan zergatik aukeratu dituzuen horiek. Vale? Bueno, kontutan hartu galdera guesen erantzunak, ez dizkiguzue guri bidali behar. Helburua da, erantzun horiekin zuek gero planifikazio bat egitea hurrengo ikasturteari begira, zuen ikastetxe osoan, edo zuen arloan, edo zuen ardurapean dagoena. Vale? Eta, bueno, besterik gabe, gogoratzen dizue, saioa grabatuko dela, grabazioia ez dizuegu bidali, eske baten bate galdetu dit, bidaliko duzue grabazioia eta material guztia, urrengo egunean, iaia gehienetan, edo bestela hortik bi egunetara, dena izango duzue prez hezkidetza egunean, ez dizuegu ezer bidaliko. Vale? Orduan, zentzu horretan, lasai egon. Gogoratzen dizuet zeintzu gauden hemen, alde batetik berritzegune nagusitik, Inigo piztu kamara da nire laguntzaile, ezinbesteko laguntzaile teknikoa. Kaixo, Yolanda. Hori, arratsaldeon. Neu Yolanda Arto, vale? Eta gero gure maleak, hor ditugu Aizpak, Make eta Itziari digoien. Nahi duzuenean, piztu kamarak eta guia eskutatzen gara. Vale? Gogoratu ere bai, txatean edo zein zalantza edo libaldin baduzue, gu arduratuko gara eta gero bukaeran edo ikusten badugu beharrezko momentu batean, pues, bukaeran utziko ditugu tartetxo bat zalantzak argitzeko. Ados? Venga, pues arratsaldeon eta anima. Arratsaldeon denei. Badoa, Bai, astelena da, mantxo-mantxo hasiko gara. Gainera, segurazki batzuk iristen ari zarete oraindik zuen etxetara edo konektatzen zareten toki horretara. Beraz, bakizu hasierako minutu txobek izaten dira, ez? Berriz ere elkartzeko. Bai, eta batzuk justu ibiltzen gara holakoetan. Bueno, ordugu ja partekatua gaurko aurkezpena, gogoratzen dizuegu beharko ditugula hemen agertzen diren hiru ikono horiek irudikatzen dituzten tresnak, ez? Alde batetik telefonoa, bestalde batetik entzuteko, ez? Bozgorgailuak edo kaskoak. Eta gogoratu papera ere bai? Papera ere erabili genuen, gaur ere erabiliko dugu, edo erabiliko duzu, bai, kronika plastizena duen momentutxo hoietan. Hasiko dugu saioa, zeren aurreko astean, agendu genizuen, zenbait ariketa egin genituen gure artean komunikatzeko gogoratzen baduzu, bai? Eta batzu berehala, hauek. Batzuk berehala agertzen zuten emaitza, txatzen inkestak adibidez, eta bertze batzuk berriz gelditu ginen gaur zuekin partekatuko genituela bai. Hori baino lehen gogoratu saio hauetan jorratzen dugun guztia agertzen duzuela eta bildua duzuela hemen eslearningen helbide honetan, bale?
Ez dakit aukerarik izan duzuen sartzeko, baina, bueno, bazpadare, ingo dugu olako baizurrik itutxo bat begira irekitzeko ikusteko, bale? Ai, horreztu nire belarrian egon nahi honek. Bale, sartzen bat zarete QR horretan, bai, edo bertzela elbide hori jarritazuen ordenagailuan jartzen baduzue, agertuko zarete elbide honetan, eta hor ikusten duzue menua, bai, zidi berrezkidetzara plast, hasiera, torkatzen duen biziko saioan klak egiten baduzue, klik egiten baduzue, agartuko zaizkitzue menu horren azpiko ataloie, bale? Eta hor dituzue, hola, banaka-banaka, guk aurkezpenean bilduta genituen horiek, banaka-banaka dokumentuak, referentzia dokumentuak, bideoak, den-dena izanen duzue hor eskura. Zergatik, erabiltzeko erreixa duzulako horrela banaka-banaka eta ez dena bildua, alde batetik, bale? Bertzalde batetik, gaurko saioko material guztia ere, izanen duzue, bigarren saioa deitzen den horretan, bihartik aurrera, bale? Azalpen txiki bat, parkatu eitziar, bai, bai. Esan ez eta horko erre ikusi edo elbide hori eskidetzagunean, erabilitako bai. Material atalean badago zuzenean zartzeko, bale? Bai, tale. Zoratzeko jendea, oza, bakarri daipamen txiki hori. Bai, bi aldetatik zartzen aldirela, eta? Hori da, mil esker, Yolanda. Nola agertuko zaigu, bueno, ikusi duzu, ze kaptura hauetan ikusi duzu nola agertzen den materiala. Eta orain goazen errandu dana, ze aurreko astean, egin genuen lehenbiziko ariketa izena zuena txatenkesta, ez da, eta gogoratzen baduzue, galdetu egin izuen, ea azaltzen altzen duten, zertzen ziberezkidetza. Eta, bueno, hori ikusten dituzuen baitzak ez da. Bai ezko arrantzen duten 119, ez ezkoa 98, eta ala hola, gainerako 42, 142, bale? Bigarren txatink ezta batean egin genuen ere bai, eta zen, zein bi edo hiru zutabe lehenetxiko zenituzke zure inguru hurbilean lantzeko ez dala. Eta, bueno, gogoratzen baduzue, egon zineten agutien ez, eta espazineten egon horrela jakinen duzue, lemizikoa eta 8. izan ziren, atera ziren, hola ez, nagusienak, bale? Hirugarren ariketa bat ere egin genuen, eta izan zen Neomaken kantua entzun, 21. mendekua, eta horrekin entzuten zenuten bitartean, eta pixka bat luzatzen ginen bitartean ez, eta gure burua zentzen genuen bitartean, hitzak aukeratu behar zenuten, eta horrekin hitzo deia egin genuen. Eta ikusten baduzue, behira ze interesgarria galditu zitzaigun, ez? Zeren, zenbat eta handiago izan, erran nahi du, persona gehiago jarri zenutela hitzori, bai? Eta orduan ikusten duzuenez, iraultza izan ziren eta elkarrekin, ez? Hau da, iraultza elkarrekin. Ez dugu adostu horretik, baina begira ze maitza politak ateratzen diren, ez? Eta gero ere, bukaran, jarri genizuen ere, evaluazioa erantzuteko galdeteki bat, bai? Eta horra atera dena ere, kontatu nahi dizugu pixka bat, hola, laburki bala ere, bai? Bueno, hor ikusten dituzte aurpegitxoak, ez? Orduan, orokorrean pozik egon zineten, gu baita ere, jasotako emaitza guzti hauekin eta adierazbide hauekin. Eta zer da espero duguna saio hauetatik, ez? Konten genditu zineten, eta hau da espero duzuena. Hau da gu jaso duguna, ez? Izatea saio praktikoak, eta gurretan ari gara, ez? Teoriko eta praktikoa uztartzen. Estrategiak bildu nahi dituzue gero zuen geletara eramateko, eta horretan ere ari gara, adibideak, bideoak, ariketak, jartzen. Baliabide digital saila biltzen ere bai, ez? Gero zuek ere zuen xokoetara eramateko. Aipatu zuneten baita ere zalantzak argitzea ere espero dela, beraz, haber galderetan eta tarteri badugun, zalantzak argitzeko. Eta gero, baitera aipatu zenuten hori ez, sare bat osatzea, ez? Hau da, ez gaudela bakarrik, kolektiboa garela, eta orduan hor garrantzitsua dela ere, sare osatzearen proposamena egiten zen baita, ez? Hori da espero dena sare honetatik, gure ikastaro honetatik, ez? Eta guk ere, bueno, hori lortzen albada, konten, pozik eta prest, eta sare horretan egoteko zuekin batera. Arratsaldeon denei, pauso bat gehiago manda, zalantzak hortik jaso ditugu, baina baita ere kanpotik. Eta ni mentore bezala jaso ditut beste mentore batzuen zalantzak esan, haizu, etorri zaizkigu ezkidetza batzordekideak, esan ez, ekarpenak egiteko bidea daudela, eta, claro, guk ez du garbi ikusten, bueno, pixka bat laburtzeko informazioa, pasa dudan informazioa, eta zuek ere nahi izan ezkero, egin dezaketzen bidea da, badakizue aurten ikastetxe guztietan diseinatzen ari dela proiektu digitala, hori da.
datorren urtetik aurrera, estrategia digital horrek markatuko du zer izango den digitalizazioa. Eta hor, badira, hainbat eremu landuko direnak. Orduan, hor dago digitalizazio batzorde bat, burua, pilpilean horri diseinatzen. Baita ere, ezkidetza batzordeak hor zaudete, buruan ere, kontuan hartu beharreko gauzak planifikatzen. Bueno, digital osagai hori dutenak, uztartuz geroz, diseinatzen ari den plan horretan agertuko dira. Hori da, balizko bide bat, ikastaro honek bukaeran eskatzen den planifikazio horren edatze posible bat. Plan horrek eskatuko du hezkuntza komunitate osoaren implikazioa. Plan horrek markatuko du ikastetxearen kultura digitala eta kompetentzia digitala nola garatuko duen eta seguruenik lerrokatuta egongo da zuzendaritza proiektuarekin edo gutxienez urte pare baterako. Hau dena, esateko oso momentu aproposa dela oraintxe ekarpenak egiteko nahi izan ezkero. Vale, bueno, hori izan da, aste honetan ere gure ikastaritik kanpo iritsi diren beste zalantza batzuk. Nola egin, modurik garrexena da, hurbildu digitalizazio batzordera, eta horko kidekin, itzegin, eta esan, begira, hau egiten ari gara, zuek egiten ari zarete, badu enkajeriko neguztiak, hori da modurik garrexena. Eta bigarren saioan gaude, Jolandak esan bezala, pasaren astean plast horietan, horretu esan genuela ikastaro izango dela ziberezkietzela plast, pum, lehen hurbilketa eta zipristinduko dugula hemendik dena. Eta zipristin horietako batzuk hurbil sentituko dituzuela, beste batzuk ezain beste, eta baino dena garrantzitsua izango dela. Gaur, pixka bat gehiago zentratuko dugu eta izango da bizikidetza positiboa, ezkidetzaren ikuspegitik, digital arlo horretan. Hasieran pasaden astean ere esan genizuen etengabe ibiliko garela joan etorrian. Joan etorrian offline, online horretan, presentzial, digital horretan dena lotua dagoelako, ez? Gaurko honetan ikusiko dugu ziber ezkidetzak ekarpenak egiten dizkiola onlinekoan ziber bizikidetza positiboari. Hau da, tratu onak sustatzeari. Baita ere, ikusiko dugu harremanak. Analogikoan badira ere, digitalean ere, harremanak direla. Naiz eta ziberkomponente izan. Eta erabat, lotuta eta baldintzatuta egongo direla kasu gehienetan. Eta ikusiko dugu, ekarpen aproposak egin alditugula, komunikazio inklusiboa digitaletik bideratuta ere bai, digitalean tratu onak sustatzeko. Bueno, horren inguruan arituko gara. Bueno, eta orain ja argi dugunez nondik nora mugituko garen, badakizue komunikatu nahi dugula zuekin, eta orduan pasaren astean hemen egon zinetenek badakizue ja nolako komunikazioa bideratzen aldugun eta nola egin genuen, bai. Orduan, gaur ere hasiko gara galdera batekin, bai, eta galdera da hauxe. Ze hitz datorkizu burura bizikidetza digitala irakurri edo entzuten duzunean. Bai? Ze hitz datorkizu burura? Izan daiteke bat edo bi, bale? Baina ze hitz edo bi hitz datorkizu burura? Bueno, gogoratuko dugu hau egiteko dinamikatzen den, oraindik ez hasi inon erantzuten, ze gogoratu, idatzi behar duzue, ordenagailuan ari bazarete, hor goitien duzuen pingo.coaptun.de elbidea idazten baduzue hor bilatzailean, bueno, goiko elbidea jartzeko toki horretan, sartu elbide horretan, eskatuko duzue 8-8-6-2-2 kodea, eta horri esker sartuko zarete erantzutera. Edo telefonoarekin nahi baduzue, baduzue aukera ere QR-ean dekodifikatzeko, eta telefonotik ere sartuko zarete berdin-berdin, bale? Orduan, Makek igual jarriko digu ere elbide hori txatean, eta nahi duenak ere, txatetik ere sartzen ahalko da zuzenean elbide horretara, bale? Ematen ditugu aukera desberdinak, norberak aukera dezan beretako resenat egokiena dena, bale? Orduan, hitz bat idatzi lehendabiziko, bai, hitz bakarra idatzi, eta gero bertze bat, hau da ez idatzi bi hitzak jarraian,
Bale, hori da maten dugu. Txarango dugu pixka bat, Horaindik, bukatzen duzunean, bai. Aktibatuko dut eta minuto bat izango duzu. Eta hola, ja, denak adarbiltzen garen horregatik. Kontu hauetan ere. Bai, horregatik ari nintzen erraten. Hitz bat jarri eta ez paratu bi hitzak batera. Joango gara banaka-banaka. Bat paratu duzuenean, Kitxo, bat. Eta askidu bada, vale. Bat. Eta denbora bat duzu bigarrena, pues bigarrena. Edo aukera ematen badizue, bale? Orduan, nahi duzu emake paratu ja. Zeian ikuste ulertu dugule denek. Orduan, vale. Zer, ze hitz datorkizu burura? Hori da galdetzen dizueguna gaur, bai? Eta ikusiko duzue hor badela holako lauki luze bat hitz hori paratzeko. Eta momentuz bakarra, bale, ez nahasteko. Eta gero ematen diozue bote jartzen duen urdin horri eta horrek bidaliko duzuen erantzuna, bale? Ze hitz datorkizu burura bizikidetza digitala irakurri entzuten duzuenean. Kodea galdetzen duzu, kodea da hor agertzen den zenbaki hori. 8, 8, 6, 2, 1, 2. Bai, denbora gurtuta dagoela. Bai. 3 segundo falta dira. Bai, batzuei agertuko zaie, baina gero batean bera bakarrik berriz ere piztu da. Neri pasatu zait eta gero batean bera piztu da berriz. Eta berriz egon da denbora, minutu hori. Bale, kenduko dut aurkezpena, erakusteko... Ea, denek bat egin duzuen, aurrekoan bezala haunitzek egin zen dutela bat hitz batzokin, ea gaurko hitza ere elkarrekin pentsamendu berbera duzuen edo ez. Orain ikusiko dugu makek paratzen digunean. Bai, banai, eh? Bai, bai, bai. Eta bertzela ere, bueno, pues ikusiko ditugu hitz guzti horiek, ez? Segurazki hori da inbertze jende egonda, normalena da bakotxak bere hitza paratzea, ez? Lortzen du da. Ja. Baina, adar horai. Agide? Bai, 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 irakurtzen dugu. Aski ongi, irakurtzen dugu errespetua, handi-handia erdi-erdian, hori da mitzek paratu duzuen hitza. Eta gero txikixeagoko ikusten dugu netiketa hitza baitere, harremanak, sare sozialak, kodigua, kodea de hor dagoen, bai, baina bueno, hori ez, elkar bizitza. Eta gero nik ja txikia ikusten dut eta ez duzu gero ongira kurtzen al. Sare sozialak, sareak, bildu dezakeo hor, ziberbizikidetza, begirunea, begirunea, respetoa, respetoa, behinta berriz agertzen da, elkar bizitza, deskonfiantza, kontrolezina, lasaitasuna, zailtasunak, elkartrukea, ardura, harremana, arazoak, virtualtasuna, pribatutasuna, digitalizazioa, segurua, kodigo etikoak, deskontrola, diversitate digitala, zaintza eremu digitalean, jazarpena. Bara, garbi ez? Bai. Odei polita atera da gaur ere. Odei polita. Eta beratxa, zeren azkenean ez, badira inbertze nabardura. Eta denak zibe horrekin lotuak ez, gure hitza horrekin lotuak. Zibe bizikidetza digitalarekin lotuak. Bale, proiektatuko du berriz. Bai, bueno, ba, ja badakigu zer datorkizuen zehita datorkizuen burura. Eta gaur ere jarriko zaiztegu berriz ere lanean, eh? Igual espero zenuten egotea trankitxagoa hasiera, baina guk nahi dugu zuen parte hartzea. Aurreko astean gogoratzen baduzu egin genuen errutina pentsamentu bat gogoratzen duzu. Epa,
Bai, orain. Errutina pentsamentu bat, hitza, ideia eta esaldia pentsatzeko, bai. Bueno, gaur proposatzen dizuegu bertze errutina bat, bale? Eta errutina horretan egin beharko duzuena da ikusi eta hori da gaurko proposamena, bai? Eta zeren arabera, zer erreparatu behar duzu hori egiteko? Ikusi, pentsatu eta galdetzeko. Oroitu direla momentu horiek, ez? Gure buruarekin metakognizio puntua hori egiteko, bale? Ba, begira. Hemen ikusten duzu holako bideo motx bat, bai? Eta orduan nahi duguna da, kronika plas momentua denez, hartu zuen libreta, eta bideo ikusten duzuen bitartean, ba, pentsatu, ez? Zer ari naiz ikusten, deskribatu, ikusten ari zaretena, bai? Gero, pentsatu, eta zuen ezagutzekin lotu, uste dut, zer ekartzen ditere gogora, zer uste dut dela gertatzen bideo honetan, zergatik erraten duzun hori, ez? Zer pentsarazten dizun hori. Eta gero galdetu, zer falta zait, ze galdetuko nuke hau hobeki ulertzeko, bai? Orduan, iduritzen bazaitzue, hasten algara, bi minutuz, bale? Bi minutuz, hemen paratzen zuen bezala, bi minutuz izango duzu bideo ikusteko aukera, eta hori dena ikusi pentsatu eta galdetzeko zuen libretan. Baina, bi minutu, hasiko dira ja. Bideoa da, ikusten bat duzu, partekatzen ari garen aurkezpen horretan, ezkerrean duzu, ikusi pentsatu galdetu biharreko rutina, eta ondoren badago telefono bat, hankak eta begiekin, teskuekin, eta badago hor dagoen persona hori, ez? Ume gaztetxo hori, eta lesoka batetik lotuta daude, eta hori da bideoa. Hori da, da bideo horren puxka bat, ez dugu bideo osoa jarri. Gero, izanen duzu, gure material osoa dauden, elbidean, Jolandak erranduen elbidean, ez? Eta eselaminen dago nortan izanen duzu bideo osoa. Bale? Beno, nik erranen nukeia bi minutu hio pasatu direla, bai? Bueno, pos orduan, aurrera eginen dugu, zeren orain eskatuko dizugu bertze pausu bat komunikazionetan, bai? Zer eskatuko dizugu orain? Zuek baduzu zuen libretan, zuen kronika plastean apuntatu duzue, zer ikusi duzuen, zer pentsatu duzuen, eta zer galdetu nahi duzuen. Bueno, ba, orain eskatuko dizugu eta gertatuko da, orain arte egin ez dugun dinamika bat, eta da, taldeka jarriko zaretela, baino zuek, Inigo, gure lankideak jarriko zaituztete taldetan. Beraz, orain lehenengo azalpena emango dugu, eta gero, Inigok jarriko zaituztete taldetara, bale? Zer egin nahi dugu? Ba, taldean enkartzen zaretenean, izanen duzue, bai kamera eta mikroak aktibatuak zuen artean solasteko.
bai, komunikatzeko. Izango dituzue 7 minutu lan hau egiteko. Eta bukatzen denean 7 minutu hori bukatzen direnean automatikoki zuek deus egin gabe, ezer egin gabe itzuliko zarete areto nagusiontara. Bale? Zer egin behar duzue? Ba, oraikoan, elkarrekin hasieran pentsatu duzun hori zuretako, taldean partekatu zer pentsatu duzuen, eta zer galderak egin dituzuen zuen burue, bale? Eta zen da zuen lana? Ba, denen artean, erabaki behar duzue, eta idatzi biru lerrotan, ba, uste dugu, pentsatu duzuen zerbait, eta ze galdera jarri nahi duzuen gero. Bale, ze partekatu nahi duzuen gainerako taldekin. Zemen arituko zarete taldean, baina gero itzultzen zareten denean partekatu dugu taldeka egin duguna. Beraz, erabaki nork, talde hortako nork idatziko duen edo partekatuko duen erabaki duzuena. Bale, garrantzitsua da ez idazteko hainbertze jende gauza bera. Bale, orduan, Inigo prest badago eta zuek prest bazaudete, gogoratu. Partekatu zuek ze pentsatu eta galdetu duzuen zuen buruari, eta denen artean adostute idatzi biru lerrotan, uste dugu hau gertatzen zela edo hau ulertu dugu edo uste dugu, eta galdera bat gehitu jozue. Bale, erabaki nork idatziko denero gurekin dagonean nork partekatuko duen, eta 7 demora, 7 minutu bukatu eta gero, itzuliko gara denak gela honetara. Bale, barduan, eta guazen, kasu hontan, aukera izango duzue kamara pizteko eta mikrofona pizteko, orduan aktibatuko du Inigo guztia. Izango da pixka bat berezia, ze dira talde aleatorioak, baina aprobetxatu 7 minutu, bakotxak ikusi duen hori partekatzeko eta denen artean erabakitzeko. Esaldia. Ba, guazen Inigo, nahi duzunean. Ba, bai, bai. Gaurkoa lehenbiziko saiakera izan da, eta badakizu hasten direnean gauzek, poliki-poliki trebatu behar dugu denek. Iduritzu zait, ez, haber, ezakin makezu gontaren tokian alagertatu denez, mikrofonoak ez zutela funtzionatzen, kaskoa bila, zebile jendea, ez, gero, gela batean egon, bertze batean agertzen zen, hasten ziren, solastian eta batzuk desagertzen ziren, bueno, gaurko lehenbiziko saiakera. Ez dakit denbora izan duzuen, eskatutakoa egiteko. Ez dakit hori nola dagoen. Eta gero, behatxalde, zegoza da aurpegiak eta elkarrekin egotea, sentitzea hor. Bueno, pasaren saioan, sentitu zintuztegoen ederki hor, baina egia da, gorpuzten dugunean hori, beste sensazio bat dela, ez? Bueno, mila esker, nire taldean, aran gustara hon gara. Bai. Justo, eman dugu hastia, baina majo, ez? Baina hau ez da merakitu. Hau da, lemiziko saiakera. Eta olako gehiago egin nahi ditugu, orduan hori ez, poliki-poliki lortzegun dugun talde guztietan horrela gotea, bai. Ea, jende guztiak baduen mikroa, baduen bideoa, aukeran, eta elkar ikusten dugun. Baina bai, lortuko dugu, bai ditugu orain dibertze iru saio, ez tala, hau bigarrena da, bai ditugu iru lauta bos, orduan lortuko dugu, bale. Egu olakotan ez gara desanimatzen. Betio da, saiatu, eta ez batzu lortzen urrengo berriz, eta ez batzu lortzen urrengo berriz, ez da? Hori da gure izateko manera eta horretan arituko gara. Ba, lortu baduzue, talde batzuk lortu baduzue elkarrekin pentsatzea eta galdetzea. Orain, nahiko duguna da, eta paratuko dizut hemen, begibistan ikusteko zer den eskatzen dizuen urrengo pausua, bai? Urrengo pausua da, banak egin dugunetik talde txikira pasagara, eta talde txiki horretan paratu duzuena, orain eskatuko dizuegona da, eta hemen ikusten duzen nola, txatean idaztea. Erran dugu lehen, talde bakotxean erabakitzeko nork partekatuko zuen erabakitzen zenutena, bai. Zuen erabaki duzuen guri hori, eta izan daiela hori biru lerrokoa, bale? Zeren horrela idatziko duzu talde guztiek, eta bire, jabatzuk hasi diren, paratzen, eta hori irakurriko ditugu, bai? Talde horiek jarri dituzten esaldiak irakurriko ditugu eta baita galderak, eta badituzue emotikono batzuk eta emotikono horietan sakatuzkero esaldi horiei paratzen aldiozue, bai, paratzen aldiozue erreakzio bat, bale? Eta orduan eskatzen dizuguna da orain irakurtzea hor idazten ari zareten horiek eta klik egitea emotikonoetan eta horrela erreakzio desberdinak agertuko direla uste dugu, bale? Hau ere, gaur lehenengo aldia da egiten duguna, orduan ez dakit nolaterako den. Horrek uste irakurtzen dut, mugikorrak etengabe erakartzen du mutikoa
menpekotasun adieraziz eta hor bihotzak agertu dire. Bai, osori, irakurri eta paratu jozue zuen erreakzioa. Horia norberak egin dezake, bale? Parte hartzen duzuen guztiek. Telefonoak menpekotasuna sortzen dio umeari liken bidez eta honek errealitateari uko egiten dio. Nola zehaztugako, oi, abudu mugitzen zaizkit. Make, zuk irakurtzen aldituzu, nire mugitzen direola taka-taka-taka. Bai, batzuk irakurriko ditugu, da torren, osea, biharko saioan, egin dugu labur pentsoa eta pasatuko dugu dena, eh? Bai. Uste dugu mugikorrekin menpekotasuna duela umeak, nola ikustarazi umeei menpekotasuna dutela, da galdera? Menpekotasuna, baliabide digitaleko menpekotasuna. Mugikorrean menpekotasuna umearengan eta jolastu zer, beste bat. Nola landu ikaslekin menpekotasuna zoartu daitezen? Bere beharrez ohartu daitezen? Beste talde batek, guk ikusten dugu digitalizazio guzti honetan leku eta jantzai, eta esfortzu bat dedikatu behar zaiola teknologia ongi erabiltzeko. Gaztea galtzen du benetako bizitza pantalla menpe, pantalla baten menpe bizitzeko. Gizakiok teknologiaren menpe etengabe, ezin bizi gaur egun teknologi barik. Bueno, ikusten da idea zein den, ez? Batzuk umetik haratago egiten duzu hausnarketa, nerabe heldu hor agertuz. Korrontearen kontra nabigatzen dugu, bizi garen gizartea kutsatuta dagoelako. Eta nik uste dut hor, bueno, hastia baldin baduzu ere emotikonoekin, adirazi, emotikonoen hizkuntza ere da digitalak eman digun adirazteko aukera bat. Eta guk erabiltzen dugu, normalean, ez, WhatsApp taldeetan eta edo ez. Baino gure ikasleek berdefinitzen dituzte emotikonoak, berrerabiltzen dituzte eta etengabe berdefinitzen den hizkuntza bat da. Batzutan ez dut erabili nahi. Beste batzutan erabiltzen den emotikon ematen diote beste adierazpen berri bat ematen diote. Bueno, hau ere da beste gai bat komunikazioan landu beharrekoa. Azkena, beste errekonozimendua gero eta gehiago behar dugu. Me gusta, like, horiek, ezta? Bueno, diagnostiko horretan ez, bizikidetza, harremanak, hor hasiko gara. Venga, haber lortzen dugun sinkronizatzea ongi aurkezpena, eta esango didazue, ze, isik jarri duena, azkenean gelditu zein eri bosgarrenean edo, osea. Vale, denek ikusten duze orain 17. Diapositiba? Bai. Vale. Nik uste dut hor arazoa dela gaur sinkronizatzeko. Vale, bai. Mil esker. Gehien batek iduri baietz. Agertu diren gauzak, kontzeptu hauekin duten nolabaiteko zerikusia. Eta esaten genuen pasaden astean, teknologia digitalak aukera asko ematen dizkigu eta bizitzak bezala, bizitza ederra da, baina bizitza baditu bere arriskuak. Teleberri bat ikusten dugunean, teleberri horrek ez du erakusten gehienen bizit modua eta bizitza. Danik, nire ikaslekin askotan esaten dietez. Pentsa, ez da lurtarraren bat, datorrela. Eta ikusten ditu, hiru teleberri, lau telediario, ze itxura hartuko luke zer den bizitza. Bueno, begira da horrekin, digitalari begiratzen badugu ere, pasaren astean zen genuen, orekatu behar dugu, baditu gauza honak, eta ez hain honak, desikasi behar dituguna. Ba, hor, hasiko gara gaur kokatzen gai ere bai. Eta horregatik, aitzaki hau, ez? Kaldera zen, zergatik dago ume hau puntu honetan? Nire taldean agatzen, non egiten du klik batek galtzeko perspektiba hori? Bueno, hemen dauden kontzeptu hauek, neurri baten edo bestean, erantzuten dute horri. Lehenbiziko gauza, adituek, psikologoek, desberdintzen dute zer den gehiegizko erabilera bat, erabilera gatazkatsu bat, erabilera txar bat, eta hiru horiek ez dira adikzioak.
pasatzen dena da, normalean hizkuntza bateratzen dugula eta erabiltzen dugu dela batera. Beraiek, momentuz esaten dute, gauza bada gehiegizko erabilera, erabile txarra, gatazkatsua, baina hori ez da zertan adikzio bihurtu behar. Izan daiteke hasiera bat, baina ez da adikzioa. Ondorioak ditu? Bai. Gauza asko egiten ditugu digitalean, denbora asko pasatzen dugu hor, eta izan daiteke musika entzuten, jendearekin hitz egiten, serie bat ikusten, gauza desberdinak egiten. Hori ez da adikzioa berez. Erabilera txar, gehiegizkero, bai. Orduan, horrek ondorio ditu, bai, nekatua gaude, lo gutxiago egiten dugu, eta batez ere nerabeen kasuan, izan daitezke, eta horrek ondorio batzuk izan ditzake. Rendimendu akademikoa jeitsi, etxeetan istilu gehiago, kudeak eta horrek eskatzen duelako hor egotea, eta gatazkatsua delako, haserreak kudeatu behar direlako. Hor, esaten dutena da, suminkortasuna, eta hor, impulsibioki gertatzen diren gauzak, bai, ateratzen dira kalera indar handiarekin. Baina hori da, gehiegizko erabileraren barnean sartzen duten zerbait. Baita ere, aipatzen da, ondorio bezala, ba, aurren garunerentzako gehiegizko estimuluaren ere bai. Eta batzutan, lo egiteko ere arazoak, osea, hori hor dago. Bale? Eta batzutan ere, hor ume horrek erakutsi duena neurri batean. Ume hori borrokan ari da, ez? Da, beri etzen du kolumpioa, ah, ze polita, baina telefonak harrapatzen nau. Aurrera xago da, arrisku bat da, interakzio sozialerako aurrez aurrekoan interesa galtzea. Vale, hori guztia, kontzeptu hau, da, gehiegizko erabilera, gatazkatsua, edo txarra. Vale, beste kontzeptu garrantzitsu bat da, oihartzun ganberarena. Horrek, eramaten digu, ikustera. Normalean, plataforma handi hauek, berdin da, sare sozial bat, berdin da, bideo jolas bat. Beraiek, ikusten dute, zer begiratzen dugun guk, eta saiatuko dira gu hor mantentzen, ahalik eta denbora gehien. Eta horretarako, elikatuko gaituzte, uste duten eduki horiekin. Orduan, hor, ume hori ari da, telefona segika, hor topatzen ditugulako, bere gustoko gauzak, momentu batean ustez gustoko dituen gauza guztiak. Eta hor, arriskuen artean, agertzen da, ba, momentu batean, egiten duzula holako burbuia bat, eta burbuia horretan gelditzen zara, orduan isolamendu intelektualaz hitz egiten da. Arrisku bezala. Beste bat, pasaren astean agertu zena, ez? Ekstimitatea, ez? Nola intimoa zen zerbait eta garbi zegoena zertzen intimoa, zertzen publikoa lausotzen joan da, eta zu intimitatean edo zure eremu intimoan zaude lasai, baina hori publikoki saren bidez bihurtu daiteken ekstimitatea. Bueno, konzeptu honen inguruan tizeron adituak esaten zuen aipatzekoa dela ekstimitatean personek ez dute partekatu nahi partekatzeagatik. Normalean ekstimitate horrek atzean duena da, nik erakusten dut intimoa den zerbait, besteen begiradatik onespena lortzeko. Bueno, horrezkidetatik, feminismutik, haunitik hartu da, ze garrantzitsua den besteen irakurketa gugan, gizonen irakurketatik baliospen hori jasotzea, tizorenek esaten du, ekstimitatean, ez da partekatzea ni nago honetan, ez da, bilatzea besteen onespena, besteen bigeradatik. Bueno, horrek pasaren astean esan genuen, ez? Kompetentzia sozioemozionalak, autoestima, hor, eta baita ere, estereotipoak. Hurrengoa, xarentin. Bueno, xarentin, labur, ez du gehiagia aipatuko, baina kontuari izateko zerbait da. Da, helduek, umeen, bizitza partekatzea sare sozialetan, WhatsAppez, digitalean. Hor legeak garbi markatzen dute zer egin dezakegun ta zer ez. Baino pizka bat aratago joan da
legala izan da ere, batuta pentsatzeko modukoa da. Ume hoiek guri esker, batxan artean, ari dira beraien identitate digital hori bizitzen. Eta horre egongo da, ez? Bueno, beste kontzeptu garantitxo bat orduan. Like mania hori, komentatu dugu, ez? Like hoiek zenbat banditatzen gaituzten, azkenean dopamina txute bat delako, ez? Ez? Besten onespena errekonozimendua, horrekin zerbait irabazten dugulako. Gauza hauetan guztietan, horretu, teknologia da bidea. Gauza da, zer gertatzen da analogikoan, horrek balio bat izateko. Hori izango da gure hausnarketa, ez? Eta gero, alteregoa. Alteregoa ere agertuko da askotan, da, sarek ematen digute, guk normalean erakusten ez dugun alderdi bat, edo ez garen norbait izateko. Bueno, hor, kontzeptua da, zenbat eta urrunago egon aurrez aurrekoa eta onlinekoa, alerta gehiago. Zenbat eta utxune gehiago aurrez aurrekoan, balizko arrisku gehiago onlinean. Utxune batzuk beste batekin bete nahi ditugolako. Bueno, ikerketek, adituek, psikologek hori izaten dute. Pistak direla, kontuan izatekoak. Eta azkena, adikziona. Bueno, adikzioak, printzipio, sustantziari gabe, adikzio bezala rekonozitua daudenak, dira bideojokoenak eta apostuenak, diru apostuenak. Noizbait iritsiko da igual gehiagizko erabilera horretara? Igual, momentuz ez. Orduan, hor zentratu behar dugu, badugu joera bat, gehiagizko joera bat, ez da kasuala, ze teknologiak bilatzen du hori, baino analogikoan gure balio sustatzen den pentsakera, arrakasta irudia eta bar baldintzatua dago ere bai. Vale? Ordan hortxe kokatzen dugu. Isik esan du, ez? Bideoa zatitxo bat da. Bideoa luzeagoa da. Hor izango duzu Excel Learningen eta bueno, hori ere aztertzeko modukoa, baina hori zuen kontu. Pasadan nuenean komentatu genuen. Geratu gehiago entzuten dela ze garrantzitsua den gidaritza digitala, ez? Helduok erabaki dezakegulako bidea kontziente egitea umeekin batera. Horretarako eskatzen du guk ere gure prozesua gure gain hartzea. Eta Maia Arroyo Sagasta da, aditu bat, ezagutuko duze, seguru gure inguruan leku askotan dabil. Eta berak esaten du, ez? Gidaritza digitala, ingurune digitalean eta pantailen erabileran bide laguntza kontzientea eskaintzea. Egiten den erabilera osasuntsua, segurua, eraginkorra eta esanguratsua izan dadin. Goazen datuetara. Askotan aipatzen ditugu adituak, askotan iritziak, gure esperientzia, eskarmentu asko dugu hezkuntzan eta ikusten ditugu gauza asko. Eta gero datuek ere ematen digute informazio garrantzitsua. Adibidez, ekarri ditugu pare bat, haulenbizikoa, Gazten Euskal Behatokiaren txostenak erraten duena Euskadiko gazten egoeraren inguruan. Iazko, osea, 2022koa, fresko. Bueno, ikusten duzu, 15 eta 29 arteko gazten artean, zenbatek erabiltzen duten egunero, irusare edo gehiago. Eta 15 urtez bikoiztu egin da. Neske gehiago, baino 15 urte tarte horretan, distantzia gero eta estuagoa da. Hortan ikusten duzu, iaia gehienek. Egunero, 3 ordu baino gehiago, pasatzen dituzte irusare baino gehiago. Ikusten dituzte egunero. Urrengoan, pasaren astean, komentatu genuen, oso garrantzitsua dela da, ikuspegi lokal hori txertatzea. Gu garenetik abiatzeko. Eta datu hauek dira, zenbatek erabiltzen duen, 15, 29 hortzen, zenbatek erabiltzen duen euskara. Eta bataz beste, ikusten duzu, 100-tik 12.
eta horietatik gehiago emakumeek. Adina, 20-24 urte bitartekoak. Eta non, Gipuzkoan. Haidut. Denbora, informazioa, ez itzaile bezala, estrategia definitzeko momentua izan daiteke. Eta horrekin batera beste datu bat. Ziberaktivismoa biri begira, hau da, hor eztabaida edo salaketa sozialetan edo konpromiso aktibo edo posizionatzen diren gazteak, gero eta gehiago dira ere bai. Gehiago emakumeak, baina hor ere ari da masa kritiko bat gero eta gehiago posizionatzen. Hori ere interesgarria da, ze ziberbizikidetza positiboa lantzerakoan, aliatuak, estrategia kolektiboak eta posizionamendua interesgarria izango da momentu batzuetan. Guazen orain ikustera bertze ikerketa bat. Ikerketa hau UNICEF-ek egin zuen, 2021 urtean, hau ez da infreskoa, pixketatzerago dago, baina, bueno, daik urbil. Eta beraiek aztertu zutena zen, teknologiaren eragina nera bezaroan. Eta galdetu zieten, Espainia mailan 11 eta 18 arteko gaztei. Bale, parte hartu zuten 17 erkidego eta hien artean Euskadi ere badugu, bai. Ikusten duzu izenburuetan paratua daudela gaztelaniaz eta euskeraz, bai. Erakutsiko ditugun datuak gaztelaniaz baldin badaude, estatal mailan neurtzen ariko gara. Eta euskaraz badaude, ulertuko dugu euskaraz Euskadi buruzko datua direla, bale? Baina, bueno, joan naiz gogoratzen daudena, bale? Eta lemiziko, datua eman baino lehen, galdera botako dizuegu. Txat galdera bat egingo dugu. Bale? Eta galdera, hauxe izanen da. Oraindik ez hasi erantzuten favorez, bai? Lemiziko irakurrezagon galdera, eta gero ja erabakitzen dugunean orain erantzun, orduan erantzun, bale? Zein adinarekin eskuratzen dute estatuan konexiodun mugikorra? Zein adinarekin emango dizkizugu pistak, bale? Jarriko dizkizugu hiru aukera. Bale? Lehenbiziko aukera dio 8 urterekin, bigarren aukerak dio 11 urterekin, eta hirugarren aukerak 13 urterekin. Maken eduzunean paratu favorez. Eta gogoratzen baduzue hau, ez da erantzun behar txatean, baizik eta gertuko zaizkitzue hor botua emateko aukerak, bale? Horren itxaron momentu bat, favorez, erantzun baino lehen. Momentuz pensatu, eta hor dituzue. Zein adinarekin, zuek irakaslea zarete, orduan seguraski, zuen inguruan ja baduzue ikusia, kontatu dizuete, zuen ikasleek, ze adinarekin eskuratzen duten, bere lehendabiziko mugikorra. Orduan, momentuz ez ditugu ikusten aukerak, itxaron momentu bat, ari zarete erantzuten 8-9, makarren bat, 11, momentuz nagusitzen edo 8-9, baina itxaron momentu bat, zeren agertuko da orain, botua emateko aukera, bozka emateko aukera, bale? Hortxe duzue, ikusten duzue, baduzue galdera, bai, eta gero aukerak. Borobiltxoietan klik eginez, eta gainera bazpian ikusiko duzue zenbatekoa den erantzuna, bai, erantzunen egunekoa. Beraz, hartuko dugu tartetxo bat hori egiteko, eta ikusiko dugu ze iristen duzuen. Zein adinekin eskuratzen dute, estatu mailan gure gazteek konexio duen mugikorra. Aurreko astean pistaren bat edo eman genuen. Baina gero, erraten duguna, ez, tamakek aipatu duena, ez gauza da, gure inguruko pertzepzioa guk ikusten dugune gure inguruan, eta gero egia da, ikerketa hauek, ez, datuak ematen dizkigutela horrela, datu multzo zabal batetik hartutako datua dira, ez. Eta, bueno, horre interesgarria ikustea, gure inguruko datuak eta datu hauek, ea bat egiten duten, ala ez. Bai? Ba, bueno, ikusten dugu erantzuna, 8 urterekin paratu duzue 144ek, urbil-urbil baino gehiagoak erantzun duzue 11 urterekin, eta 103 urterekin jarri duzue zuen erantzuna. Bueno, baina jakin nahiko duzue zein den erantzuna, ez da? Ba, hemen txe duzue. 11 urterekin gutxi gora bera. Bai, estatu mailan 10 eta kasik 11 urterekin pixka bat lehenago, jasotzen dute, bere lehendabizikoa. Ikusten duzue, 10,86
urte horreiekin, Euskadin 11 bete berriak eta Nafarroan pixka bat beranduxago, bai? 11:22 izan da erantzunaren datua, bale? Baina, bueno, ikusi duzu nahiko hurbil ibili zaretela. Eta, bueno, hau erranguratsua da, ez? Zeren... Ze... Horrekoan, nik uste ipatu nuela, baina berriz gogoratuko dut, ez? Ze... 11 jasotzen dute konexioa duena, baina konexio hori gabekoa lehenago jasotzen dute. Eta konexioa ez badut ere, wifi sareak eta aurkitzen dituzte, beraz konexioa lortzen dute nolabait, bale? Orduan, guk gure zonaldean egin genuen ikerketa horretan, aipatu nizuen, 300-400 umeak, 6 urtekoak, izan ziren galdekatuak, eta erantzun zuten, erdiek edo bazutela jabetzako, beren jabetza pertsonaleko tableta, eta hau egin genuen duela 6 urte, eta orduan ja, 100% bazuen bere telefonoa. Eta gainera, errantziguten, 70%-ak etzuela inolako gainbegire atzerik. Hau da, gurasoak, etzekitela zertan aritzen ziren, zertan zer deskargatzen dute, zerrez, hau da, guztiz libre biltzen zirela. Duela 6 urte ordan, karo, datu guzti hauek ematen digute egun horrekotasunean, ez? Ja, 11 urtekin, konexio duna. Baina, erraten duguna, konexio hori gabekoa ere, lortzen dute aski abudo, azkar. Bale? Ongi bilizarete hor, ongi bilizarete. Eta, bueno, ja badakigu, noiz jasotzen duten mugikorra, baino galdera da, zenbat denbora erabiltzen dute eskolagunetan. Eta horretu ari garela, 11-18 tarte hortako gazteetaz ari gara solasten, bai? Ba, ikusten duzu, 10-3 hiperkonektatuta bizi direla, da, 5 ordutatik gora eskolagunetan konektatzen direla, bale? Eta 10-1 egun osoa egoten da konektatua. Bale, orduan ikusten duzu zenbakiak ez direla broma. Hori astegunetan eta begiratzen badugu asteburuan, ba imaginatuko duzuen bezala, asteburuan zenbakiak gora egiten dute, ez? Asteburuan ikerketa horretan ikusten dena da erdia baino gehiago, 5 ordu baino gehiago konektatzen dela. Hiperkonektatuta daudela, ez? Eta bueno, hor hasten algara pentsatzen, larritzen algara, baina kontua da denbora ematen dute eta garrantzitsua izanen da denbora hori kudeatzen ikasteat erakusten altzaie. Badakizue, nire etxean ikusi dut, mobiletan badagoela aukera bat aplikazioak begiratzeko eta zuk ze honek aplikazioie mugatzeko aukera bat ematen du telefonoa. Eta badira umeak egiten dutenak erabaki, bueno, ba, TikTok erabiliko dut bakarrik ordu batez. Eta beren buruari muga batzen dute, autorregulazioa erabakitzen dute. Noski beti ere prozesu baten ondorioan, ez? Hausnarketa kritikoa, zertan ari garen. Hori da, kontatzen dutena benpin ere ikaslek, eta etxekoek ere bai. Orduan, kontua da, bale, denbora garrantzitsua da, baina makek randoa lehen, ez? Baina, karo, denbora guzti hori ez duerra nahi dena erabilera txarra denik. Zeren, egon naiteke guraldia begiratzen, erabakitzeko zarropa jantzi, edo autobuseko txartela hartzen, interesetako gauzak ere bai, baina ez da bakarrik dena aizialdia, ez? Badira, beste momentu batzuk, etxeko lanak, edo ez? Denbora ere, garrantzitsua da, baina relatiboa da, ez? Orduan, eraikitzen ari bagara, ez du beti denbora horrek kaltegarria izan behar. Bale? Hori ere argi utzi nahi dugu. Bertze galderatxo bat. Oroitu, ez erantzun agertu arte aukera. Ja badakigu, zenbat denbora noiz jasotzen duten, zenbat denbora pasatzen duten, eta non ibiltzen dira gure sareetan. Zein uste duzue? Dela sare sozialerik erabileena nesken artean Euskadin. Eta hor badituzue 5 aukera. Hemiziko bat Twitter, 2. Instagram, 3. YouTube, 4. Facebook eta 5. TikTok. Makek jarriko digu berehala, txatinkesta prest, hor dugu, eta hor erantzuten alduzue. Hemizikoa. Twitter, 2. Instagram, YouTube, Facebook edo TikTok. Euskadiko neskak zertan, zer saretan ibiltzen dira gehien bat.
Bueno, nik uste badagoela, ezta? Bakarren bat falta da, baino, ja, ikusten dugu hor erantzun garbi bat, ez dala? Bosgarrena, ez? Aski garbi, 167ak diozue TikToken. Ba, ez duzu asmatu. Ez da TikTok, erabiliena. Bigarren erabiliena jarri duzue Instagram. Bai, ez? Uiten ari zei, bai. Instagram. Ba, ez da ere, ez da Instagram erabiliena. Eta gero, gutxi batzuk erabaki duzue Facebook dela, eta Twitter eta YouTube, YouTube ere bakarren batek paratu duzu orantzen. Bueno, hori nesken artean, ba, utziko zaituztet pixka eta airean, bale? Eta gero emango izuet erantzuna. Eta horren galdetuko dizuegu gauza bera, baina mutilen artean. Momentuz uste duzue, zuen ustez eta randizut ez dela horrela, TikToken neskak, eta mutilak, gure mutilak, zein sare sozialetan erabiltzen da? Zein da beraien sare sozialik erabiliena beraien artean, mutien artean? Eta makek paratzen digunean, berriz ere, erantzungo dugu. Jari gara trebatzen superongi, hasi que hor duzu. Hori da, hortxe duzu. Mutiak, orai. Zein da mutien artean erabiliena den sare soziala? Bat nabarmentzen ari da jazta. Bat nabarmen ageri da, marran ras, hortzen. Bai, garbi dago. Oso garbi, ez da, hemen ez dago, bertzean baziren bi, baina unten arzki garbi dago, ez? Bueno, ba, ikusi dezagun erantzuna, iruditzen bat zaitzue. A ber, pasatzen den. Ikusten da? Bai, horiek ikusten da, ez da? Bueno, ba, ikusten baduzu erantzun nagusia, estatu mailan, bai nesketan eta bai mutiletan sare sozialerik erabilena bien artean YouTube da. Naiz eta mutile gehiagotan erabili. Bai? Eta bueno, azalpen txiki bat eman didate etxean komentatzen datu hauek ez etarretzen ziaten. Bai, ama, eske TikTok eta horietan ikusten dira bideo motx-motxak, baina gero, nahi baduzu ikusi gehiago, joan bertzara YouTubera, zehando den bideo luzeagoak eta zabalagoak gai horren inguruan, edo interesatzen zaien horren inguruan. Torregatik, YouTube gomen da gehien erabiltzen duten bai neskak eta bai mutilek. Baina gero begira badira datu interesgarri gehiago ez dela. Instagram ere erabiltzen dute, neskek motikoe baino gehiago, baina gero zuek ez duzuen gaizki erantzun lehenengo galdera nesketan, baizik eta bire, ikusten duzuen nesketan erreparatzen badugu TikTok dela, ez? Gehien erabiltzen duten bigarrena. Bale? Mutilek hori gutiago erabiliko dute, Twitter orokorrean gutixago, eta gero iristen da Twitch. Eta hori ikusten duzu ere, nola bapatean mutilek, ra, hori erabiltzen duten ikaragarri. Bai, datu hauek ikusi dugu 2021koa direla. Berriz ere egiten denean olako ikerketa bat, gu suposatzen dugu hau aldatuko zera, aldatu dela, bai, orduan Twitch horrek hartuko duela segurazki bertze postu bat, lehenengo azpada bigarrena segurazki bai. Ze horrat, bueno, pasatu dira YouTuberrak eta referente dituzten zenbait jende, ez? Eta horrari dira bertze bide bat egiten, eta hor mutilak daude buru belarri. Facebook hor garraun gutxi erabiltzen dute, Pinterest ikusten duzu horrezkerrean ere estatu mailan neskek erabiltzen dutela, haunitz, haunitz ez gehiago motikoe baino, eta bueno, gero badire bertze batzuk hor, hola ez. Eta Euskadi mailan, bueno, ikusten duzu ez gaudela hain urrun, ez, estatu mailan eta Euskadi nahiko antzeko, ez, WhatsApp da erabilena, eta gero YouTube, Instagram eta TikTok. Aurrera eginen dugu datuekin, eta jabadakigu non ibiltzen diren ze saretan, bale? Baina zer egiten dute saretan gure gazte hauek? Bueno, begira, ba, estatu mailan, eta ateratzen ditugu estatu mailako datuak, ze hauek daude desagregatuak neska da mutilena, bai, Euskadikoetan ez daude horra desagregatuak, horregatik erreferentzia egiten dugu gehiagotan estatuko ontara, bale? Ba, begira zertan ibiltzen diren, WhatsAppeatzen, eta txateatzen denbora gehiena, eta hoi bai neska eta mutikoak, bai? Musika entzuten, bale?
eta bueno, ez, horrek ere argi utzi behar digu hori, kezka hori baitugunean, ez, erabilera txarra, eta ba, behira, ez, musika entzuten ere bai. Sare sozialetan ikusi dugu, neskak ere mutiko baino gehiago ibiltzen direla. Eta gero ja, YouTubera hurbiltzen garenean, hor gasten da pixka diferentzia, ez? Mutikoak hasten dire gehiago YouTube edo Twitch erabiltzen, ez? Eta hau no lotzen aldugu pixka bat komunikazio eta ikusentzunezkoen inguruan, ezta? Bale, ikus dezagun urrengo datuak. Pelikulak ere ikusten dituzte, neska mutiko baino gehiago ikusten den bezala, informazioa bilatzen dute, bideodeiak egiten dituzte, neskak horrere nabarmen gehiago egiten dute hau, neskek. Gero emailak hartu eman eta TikToksak ere egiten dituzte. Bale? Ordua, bueno, haude zertan ibiltzen diren. Eta honekin adierazi nahi duguna da, ikusten duzu bezala, igual zugula inbestek ezkatu behar momentu batzutan, bai, momentu batzutan. Hora, hasiera batean, zer joko gara saio zaio, joko gara ikusten zer gertatzen den gero, hain orokorrean aipatzen garen ibiltze horietan, bai. Eta zertan ibiltzen dira? Hirugarren datua garrantzitsua, ba ikusten duzu ez, lehenbiziko datua adierazgarria da ez, bideo jolas eta bideo jokoetan ibiltzen dira mutiak ikaragarri eta neskak erdia da, bai, gutxi gora bera, bai. Mutiak zertan gehiago horparatu dut ezkerrean izar laranja, erdian laranja duena ez, eta horra nabarmendu ditu dut, ikusi ditugun datuetan, da nabarmendu ditugu mutiek zer eta neskek zer, bai. Eta bigarrena ikusten baduzu, mutilek egien erabiltzen dutena, zer da partidoak eta kirol evento horiek ikustaraztea. Bale? Eta hirugarrena pornoa ikustea. Hau dena gero sakonduko dugu, eh? Hau dira hurbilketak, datuen hurbilketak. Eta neska berriz ikusten baduzu, argazkiak, bideoak igotzen, egiten, bai? Gainerako jendearen perfilak eta horriak eta tokiak ikusi, kotilatu, irakurri, hori ere bai, bale? Horretan, ikusten dugu, horretan aritzen direla, bale? Hasi dira ja, desberdintasunek ikusten neska eta mutilen artean. Baina jarraituko dugu bertze datu batzukin, baitere? Galdetu zaie, ea sare sozialek eta hau Euskadi mailan daukatzen den datua, eta internetek, ea sare sozialek eta internetek zertan laguntzen dien, bazte hau ez? Eta ikusten baduzue, ierdiek, bakarrik ez sentitzeko erabiltzen dituzte. Eta eren bate, den bezala gertzeko. Gero baduzue bertzeko nartua, miretxia, bai. Ordan berriz ere, lehen mapek ere egindu momentu batean, ez? Zer gertatzen ari da analogikoan, olako datuak biltzeko guk, ez? Eta horrek hausnarketara eraman behar gaitu. Eta eraman gaitu, gure ikastaro honetan, hausnarketa bide horretan eramango gaitu, bale? Sakonduko dugu horrengo saioetan. Eta zertan laguntzen diete sare sozialek eta internetek gazteei galdetu zaie baita ere. Eta zertan laguntzen diete, ba ikusten duzuen, neskak eta mutilek konektatzean eta harreman positiboa bilatzen dituzte. Lagunekin komunikatzea, divertitzea, bai. Kontua da, arrisku batzuk egon daitezkela horiek betitzerakoan. Eta horretarako garrantzitsua dela prebentzioa eta ezagutzea. Eta prestegotea noizbait gertatzen bat zaie, bai egiteko nola erantzun edo nola bildu laguntza. Bai. Orduan, garrantzitsua da hemen ere familiaren gidaritza eta laguntza hori, ez, akompainamentua deitzen dena, ez. Orduan, datu hauek ere beti ere hartzen dute, bigarrena da ez bakarrik sentitu. Horrek ere aski garbi, ez, uzten digu hor klik bat neri benpien, ez, uzten ditu hor klik bat erran ez, bueno, osea, konektatzen naiz ez bakarri sentitzeko. Eta gero, adierazi dugu, bezirren bat nian hor, nabarmentzen dugu, denetan neskak dira pixka bat gehiago mutilak baino, baina bat batean, hemen azken honetan, hau da, popularizate horretan, mutilak hartzen dute aurrea, ez? Eta bueno, hor, berriz ere, ikusiko dugu zer den, ez? Popularizate hori bai neskendako doen mutilen dako, ez? Eta kontuan hartuko dugu. Neskendako izaten da, itxura, ez? Edertasuna, ropa, orokorrean nahi gara beti ere, beti badakizu egarela orokorrean, beti badagola denetatik, ez? Baina, bueno, hoi da bereien manera izateko, ez? Arrakasta edo adierazteko. Mutiletan aldiz, zein da arrakasta adierazteko manera? Ba, hori, forma fisiko indartsua erakustea, sozialki agertzea, bai? Eta unitzaldiz ere, teknologian azkeneko tresnak izatea eskura, bai? Baina horrik usten da desberdintasuna. Hortan, mutilek hartu dute aurrean eskei. Datu gehiago.
Eta berriz ere beste galdera bat, bestela inbeste datokin gelditzen gara denako hor pixka bat geldirik, ezta? Galdetu zaie baita ere, zer sentitzen edo jasotzen duten gehien saretatik. Eta orduan berriz ere galdetuko dizuet. Bat, bi, hiru, lau, bost aukera dituzue. Neskek zer sentitzen dute gehien gehiena. Eta makek paratuko digunean, ja lasai hartzen dugu. Orduan, makek jarriko digunean galdera, erantzungo duzue. Zer sentitzen dugu? Hortxe dago ja, eh? Hortxe dago, bai. Zer sentitzen dute gure gazteek sarean dabiltzanean? Diversioa, euforia, poza, lasaitasuna, laguntza. Eta erantzuna magoizuet urrengo diapuan. Galdetuko dugu lemiziko neski buruz. A ber... Hasi da nabarmentzen, lerro bat, argia, lemizikoa, baino bosgarrena hurbil. Batzuk erantzun duzu dibertsioa, eta ertze batzuk laguntza, eta euforia, poza eta lasaitasuna hor daude, apal, apal, suabe, suabe, bai? Ba, bueno, uste dut gehienek edo, benpin, unikoetan neurtzen badugu, diversioa dela sentitzen dutena, ezta? Hori da, neskek sentitzen omen dutena. Eta orain bere aramak egiarriko digu, eta motilek? Zer sentitzen dute motilek? Zer jasotzen dute saretatik motilek? Diversioa, euforia bigarrena, poza hirugarrena, lasaitasuna laugarrena, edo bost laguntza. A ber, lemiziko adibertsioa baita ere, uste duzu, gehiengoak. Eta batzuk ja, gaur bildu zarete pixka bat euforiarekin, ez? Ba, erantzuna jarriko dizuet. Ikusten duzu, zer sentitzen duten sarena, sarean gure gaztetxoak, bai neskak eta bai mutilek, beraiek sentitzen duten, edo gehien erantzun duten erantzuna izan da, poza, poza, irria, bai? Eta ez dibertsioa, diferente baloratzen da, baina poza irria, bale? Gero ikusten duzu hor badirela lasaitasuna, bigarrena, plazerra, hor, ez, mutilak aurre hartzen diote neskei, laguntza, laguntza eskatzetakoan irauli egiten da, tan neskak dira gehien hori sentitzen dutena, bai? Gero badugu ere energia, euforia hori ez, eta hor mutilak, agertzen zaizkigu nagusi, konexioa bertze personekin, mutilak ere nagusi. Baina gero, azpimarratu ditugu azkeneko hauek, ez da? Eta ikusten duzu daudela markatuak eta da gehiago horietan nabarmen nesken sentipena dela, ez? Eta hor ikusten duzu, nesket sentitzen dute gehiago segurtasun, ez da? Naiz eta kopuru txikiagoak izan, hor daude, bai? Eta garrantzitsua dira. Sentitzen dute segurtasun, ez da? Beldurra, bakardadea. Bai? Eta horrek zerra nahi du? Ba, neskan erabek emozio negatibo gehiago jasotzen dutela saretan mutile baina. Mutileak hobeki pasatzen dute, poza jasotzen dute neska baino gehiago. Eta, bueno, horrekin ere erne egon beharra dugun, zenen hori da, datuk erakusten dutena nesken sensazioa. Naiz eta kopuru horiek izan, hor dagoela, ez? Aurrera. Baina, ikerketa hau ez da hor gelditzen. Bai, ez digu datu guzti hauek ematen eta bertzerik ez. Bai? Badakigu lagunak eta babesa bilatzen dugulea interneten eta sare sozialetan, ez neskek, baina badakigu ere
honi erantzun bat emateko proposamenak jasotzen aldirela. Eta berak, ikerketa honek berak UNICEF proposatzen ditu horren aurrean, bost giltzarri higiene digital on baterako. Bai, hori solasten da hori, ez? Higiene digital on baterako. Zagin duz baita entzun duzen kontzeptu hau, baina agertzen da, ez? Familiek eta hezitzaileok beharrezko dugu rol aktibo bat hartzea teknologia segurtasunez, erantzukizunez, eta era kritikoan erabiltzen dela bermatu dezagun. Eta horrela aurrak eta gure nerabeak haren abantailak baliatzeko, bale? Eta higiene on hori izan dezaten, bale? Eta ze giltzarri dira? Bos, horren paratzen duen bezala ditugu bos giltzarri, bale? Lehenbizikoa, aipatzen duena da, familiak eta hezitzaileak ditugu tresna eta babesa. Bai, familioak eta hezitzaileo behar ditugu tresna eta babesa behar dituzte gure ikasleek. Eta horretarako heziketa lan bat egita akompainamendu bat egin beharko dugu beraiekin aro digital honetan. Bale? Etxean ere estrategia digitala izan beharko dute. Erabilera hasteko, uneak erabakitzeko, zeremutan, arauak adostu, neurri parentalak erabiltzea erabaki edo ez, moru parekidean aritu bai kide guztiak, familieketako kide guztiak, hau da, familiek ere formazioa eta behar dugu laguntza, bai, eta irakasleok ere familiei eskaini olako laguntza, bai, ze segurazki beraiek ez dute jasoko. Zer gehiago planteatzen dute? Hezkuntza sistema giltzarri bezala, ez? Ezin bertzekoa, bai, zertaz, hezkuntza kritiko baterantz aldatzeko, ez? Eta be moldatu beharrezkoa diren tresnak eta jokabideak ikasteko. Vale? Orduan, zein da horretarako gure estrategia digitala? Kontzienteki ari gara? Zein da gure begirada digitalizazioarekiko? Bai? Hezkuntzan. Gailu digitalak erabiltzeatik haratago, kompetente digitalak izatea zer den adostu beharko dugu. Zeren, hau da, bide berri bat urratzen ari garena, ez? Horrein abandu zuena plan digitalekin eta. Eta ezagutzen ditugu digitalean ematen diren iksuri sexistak eta baztertzaileak, zeren badaki gorda dela baita ere. Eta kontzienteki ari gara hoiekin lanean, bueno, ikusten duzu hezkuntza sistema honek ere badugula gu sistema honetatik badugula zer egin eta zer hausnartu. Planteatzen duen urrengoakoa edo giltzarria informatuta bai eta arriskuak ulertu ere bai. Bai, ez, baldin eta aurrak eta guren ere bera behar informatuta badaude eta beharrezkero tresnak balime dituzte tarrezko horiek saiesteko, aukera gehiago izanen dituzte, abusu egoren egoera horietatik, ba, ez hurbiltzeko edo ez dakit konturatzen badira berehala atzera egiteko aukera, ez? Horregatik, zerra nahi dugu horrekin, informazio eman behar zaiela. Bale, adibidez, tabakoari edo alkolari buruz hitz egiteak dituen ondorioaz horietaz solasten den bezala, ba, solartzu behar da ere, gure inguru digitalean dauden, ez, arriskuetaz. Laugarren giltzarria, erakundeekin du, bai, lotura. Erakundeek nerabeak babesteko neurriak zehaztu. Bai, eta mekanismoak sortu beharko ditugu, ez, ingurune digitalean neska mutil eta nerabeen eskubideak babesteko. Eta gero heziketa on bat sustatzeko. Ezinbertzekoa da planetan gauzatuko diren neurriak zehaztea. Eta horregatik ere hemen indarra handi hartu nahi dugu, ez? Ikastetxeak erakunde bezala, ez? Erakundeei dagokie inguru seguru eraikitzea. Bai teknikoki edo wifian filtroak edo LMS bidezko gainbegiratzeak edo gailuen eta tresneria digitalen segurtasuna nola landu, proposatzen dizkiegun webgune eta atariak pribatutasuna nola zaintzen duten edo ez, beraiek erabiltzen dituzten horiek ez, erabilera onargarria eta protokoloak ere ez, kontatu behar zaizkiote eta antolatu behar dire, bale? Eta hoien aitzinean, kudeaketa eredu bat eta hezkuntza komunitateko kideen alduntze digital progresibo eta parekideoan bidean joan beharko dugu bai. Eta hori dena non plan digitalean. Eta horretan ari zaretezuk eskoletan orain, ez, ikastetxetan. Beraz, erakundeak badugu neurriak hartzeko unea, oraintxe bertan, bale? Eta azkena planteatzen duena da azken giltzarria teknologia industria ongizate digitala sustatu. Bueno, teknologia industria badakigu zein den helburua, ez? Eta lortu behar dena da industria horiek ikasleak eta nerabeak babestea,
bai beren zerbitzuetan, bai edukietan, baimenetan, kontratuak egiten direnean, eta horietan denetan ongizate digitala sustatu dezatela, ez? Hori ere hor planteatzen da, ez? Giltzarri bezala, higiene digital on bat izan nahi badugu hori bermatzeko. Vale, minuto 8 bat. Baditugun datuak, sentsazioa, barne pertzepzioak hoiek, Chronicle Plus momentuan, minuto bat apuntatzeko paperean eta proposatzen dizuegu sekuentzia hau. Harritu nau, sakondu nahi dut. Bide batez, oroitu. Pantailari bista kendu, urrunera begiratu, gutienez 20 segundoz. Bista deskantzatzeko ere bai. Estiratu. Bai, zeia badugu orduta 20 minuto. 20 minuto. Bai. Bai. Pixka bat labur bilduz, isi komentatu duena ez, denbora kontuan hartu beharko dugu, baina ez da hori bakarrik. Zertan nahi dira, norekin, nola sentitzen dira, eta gero komentatu duguna, bai digitalean eta analogikoan zer pasatzen ari da, beraien bizitzan ere bai. Beti, kasuak kasu, aztertu beharko ditugu panoramika horrekin, ulertzeko eta eskuartze kontzienteak proposatzeko. Bara, ikusi dugu denbora gehiena pasatzen dutela komunikatzen, hartu emanetan. Eta hor uzten dizugu TikToketik Zurine Hidalgok esandakoa. Eta hor esan duzunean bat, hasi behar nahiz lanen, ja, eta inman gauza dutera egiten, ja, Bueno, komentatzen genuen, ez? Gaiak hurbiltzeko, beraiek hurbil sentitzen dituzten baliabidekin, hemen dugu zuen Hidalgo esan ez. Bir pentsatu behar dugu zertan ari garen, eta kontziente egiten dugunean horrek ez du bultarik. Hori da, ikaslei ematea trebetasunak ez, kontziente egitea zer gertatzen ari den, eta erabekak hartuko dituzte beste puntu batetik. Bueno, hor, hartu emanak esan genuen pasaden astean. Hartu emanak direla barrura, bakotxa bere buruarekin, bere izate horrekin, baino kanpokoekin. Hor egia da, batutan desoreka daudela, eta beti kanpora begira, edo ingurukoen edo neraben inguruan, kasuan eta gaztetxoen parekoak sentitzen dituzten hoiei begira, ez? Eta baita ere harremanak ez bizidunekin, eta ingurumena, eta hor edatu nahi duzuen guztia. Pixka bat hor kokatzen dugu harreman bizitze hori. Ikusi dugu datuek, erakusten dutela, argi eta garbi, komunikazio eta informazio teknologiak IKT deitzen ziren horiek badutela dimentsio afektibo bat. Horregatik, gaztelania ja tik esan berean trik esaten da gehiago, relazional, harreman faktori hori eta euskaraz HIKT sekuentzia hori islatuz. Hor, berria den ere morretan, ahalduntze bide bat, prestakuntza bide bat, egin beharko dugu guztiok. Eta hor, hezkuntzak badu zer egin, zer proposatu, eta zer eskaini. Hezkuntza komunitate osoan eskuartze eta hezkidetzaren ikuspegitik guk proposamen zehatzak luzatuz. Ez bakarrik harremanak hortik biziteko, Dulos Reitz adituak esaten du, bai, zer nahi ditugu, teknologia, bai, zertarako, komunikatzeko bakarrik, harremanak izateko bakarrik, bera proposatzen du, bai, ikasteko ere bai, ez? Ezagutza garatzeko ere bai. Hor dagoen informazioa guzti, ez badakigu aplikatzen, ez dugu ezagutzari garatzen. Eta pauso bat daratago joaten da bera ere, esaten du. Baino berez, teknologian indarra zein da, jendea ahaldundu dezakela, partaide bihurtu dezakela, eta guk gehitzen diogu horri, gainera ezkidetzaren ikuspegitik. Teknologia sekuentzia hori egin dezakete. Hori da gure lana sekuentzia horiek proposatzea. Rosario Ortega, ezkidetzan, ez igual horrepeste, baina bizikidetzan oso
ezaguna den aditu bat, berak esaten du, ziberbizikidetzan eremu digitalean harreman sare bat eratzen da, eta hor, pasatzen dira gauzak. Mugitzen dira sentimenduak, badira rol batzuk, eta estatusa eta boterea, hau oso garrantzitsua da. Joango gara, ezkiditzaren gana hurbiltzen, eta hor dutugu Donestek kolektiboa, teknologia eta feminismoak uztartzen dituztena, eta guet proposatzen dute gainera esaten du, bai, bai, saren bitartez, digitalaren bitartez, aniztasuna, zaintza, autonomia, alduntzia eta irisgarritasuna sustatu behar ditugu, baina ez hori bakarrik. Borrokatu behar dugu, ere bai, teknologia bera izateko horrien adierazpide. Bi arloak teknikoa, soziofuzionala, uztartuz. Eta esaten dut, bidean, aliantzak egin beharko ditugu beste batzuekin. Eta horra aipatzen ditu, talde disidente eta askapenaren aldekoekin, begirada kritiko horretatik, ez? Lurraren defendatzailearekin, irrati komunitarioekin, autodefentsa feministako proiektuekin, software librea, bueno, hor ikusten duzu, proposamena. Precarity Lab da beste kolektibo feminista bat, teknologien inguruan mugitzen dena, eta hauek jartzen dute fokoa, orain harin-harin, aurkeztuko dugun gai batean. Eta da, digitala, odeia, hor gauden kultura horrek izkutatzen digu digitalaren materialtasuna. Materialtasunaren atzean, bada jabetza. Jabetzaren atzean, bada dirua. Eta diruaren atzean, dago beste interes kapitalista handi batzuk, eta horiek agerian jartzen dituzte Precarity Lab ekoek. Horai, isik labur-labur, azalduko dizue. Piskaban nondik abiatu, hausnarketa horretan. Bai, bai, unekin erran duguna da, oso garbi izan behar dugula, odeia metafora bat dela, ez? Internet ozeanoan dagolako, eta interneteko trafikoaren 99%a, itsasoaren azpiti zirkulatzen duelako, ez? Eta, bueno, nik ezakit ikusi duzuen irudi hau. Eta horra gartzen da, mupu munduko bola hori, ez? Eta hor ikusten diren kable guzioie dire, ez? Digitala bermatzeko behar diren bide, lurreko bideak, ez? Ez odeiak. Eta gero hor ikusten duzu iruzen bakiadon horretan, ez, hor Bilbotik ere ze bideak ateratzen diren, ze gure etxe ondotik ere bideoiek ateratzen dira, bai? Bide guztionek badu kostoa, badute jabea, badute sarbidea, filtroa, bai? Eta gu bitartean uste dugu dena librea dela, anonimoa garela, mugitzen garela eta ez dela deus gertatzen, eta garbi izan behar dugu ingurugiroan duen eragina eta ikasleek eta gure gaztetxok ere hau dena izan behar dute argi, ez? Kutsadura digitala dagoela, ikusezina dena, eta ez duela gerik usten, ez du isurtzen, ez du ageriko zaborrik usten, baino egitura erraldoi horiek daudela, eta horiek bai usten dutela kutsadura, bai. Orduan, bueno, harin erin pasatuko gara, denboraz pasatzeko, baino men baduzue bertze gai interesgarri bat, ez? Hau da, odeia eta sareat internet, ez? Lurrean daude, arron fizikoa dira. Eta orain, utziko dizuegu, bertze minutotxo bat, Kronika Plast, berriz ere, bertze hainbat gai eta datu agertu ditugulako, paratu ditugulako mahi bainean, eta sorpresa izan da, zerbait? Edo ikasleekin komentatzeko apuntatuko dut zerbait. Bale, bertze minututxo bat uzten dizue horretan. Aurrera, komunikazioa, komunikazio positiboa, etiketak, hor kokatzen du orain goa osnarketa. Etiketak, tratu onak, ziberbizikidetza positiboa sustatzeko arauak. Izan dezakete bide tekniko bat, edo izan dezakete bide sozioemozional bat. Baina, horrek lagunduko digu modu progresibo batean, ikasten, digitalean, arduraz, jokatzen, eta hor, alduntze bat ezinbestekoa da, ezta? Bueno, komentatu genuen etiketak izan direla urtengo
gai potente bat gure prestakuntza digital horretan. Eta netiketa hoiei kokapena emateko, ikusten duzu hor non dauden kokatuak, ez? Daude, ziberbizikiritza autonomoaren ereduan. Autonomoa esan nahi du, autorregulazioan eta norberak bere ekarpenak egin ez denen artean adostutako araudi horren baitan, eta gero, gatazka bat gertatzen denean, ba, saria eta zigorra alde batera utzi, eta hausnarketa, konpromisoa, eta egin badakalte bat, kalte horren erreparazio eredu horretan. Beste eredu izango zen heteronoma da arauak norbait sortu ditu, gainerakoek bete behar dituzte, sortu ditu besten izenean, besten onerako edo beste egin posatzeko, baino gainera orokorrean gehiengo batek egin behar duena da bete. Vale, eta orduan, betetzen baduzu, sari izango duzu, betetzen ez baduzu, zigorra. Aurrela esan da, ba, izan daiteke pixka bat abstraktoa, ez? Baino, bueno, normalean mugituko gara batetik bestera, ez dirain muturrekoak izaten, ez? Edo ikasle talde berak, baldin baditu, bos irakasle, ezpada prozesu bat egiten konsiente adosteko, bakotxa joaten gara gure araudiarekin, gurekin funtzionatu behar duten modu batean edo bestean, eta horrek ez du esan nahi, momentu batean gatezkaren aurrean ez dugunez jokatzen hausnarketaren bidetik, ez? Horregatik, muturrak batzutan nasiko dira. Bueno, netiketak hor kokatzen dira. Adostuak, guztion ongizatea bilatuko dutenak, eta hausnarketa, empatia eta konpromisoa eta kaltea reparatzea bilatuko dutenak. Hor. Egingo du ariketa fikziozkoa, eh? Baino, hauek dira arabatu Twitterren jarri zituen batek, ume batek egindako arauak, ikusten duze, pues ezin da jo, ezin da trampa egin, ezin da itzitzutzik esan, bueno, araudi bat. Zaren, ba, hartuko dugu hau aitzaki bezala, eta egingo dugu netiketaren definizioa. Normalean, beti ateratzen zaigu, nahi ez duguna. Orduan, netiketekin oso interesgarria da, ariketa egitea. Hau ez dugu nahi, baina zer nahi dugu? Definitu dezagun zer nahi dugun. Irudikatu dezagun eta idaz dezagun. Pues adibidez, hemen ezin da jo, erraten zuen, ez? Utsi ezin, utsi ez hoiek, eta idatzen nahi duguna. Zer nahi dugu? Ezin da jo da, ongi, ondo tratatu zuringurukoak interneten zaudenean. Eraman dugu ja digitalera, eh? Eta horrek generik uzpegia txertatzen badiogu, da, sarean zaudenean, tratu onak sustatu denekin. Indarkeria matxistak zein bestelako edo zein bazterkeria saiestuz. Horrela formulatzeak sekulako ariketa da guztiontzat, ikasleentzat, adostasun horretan. Eta gainera irudikatzen ari gara mentalki nahi duguna, eta horrek ere indarra handia du. Hau lehen hezkuntzan, zer izan daiken, adibidez, ezin da trampa egin. Zer nahi dugu guztion artean, ongizaterako adosturikoa arau digitalak, bete. Ez egin trampa da, adosturikoa, bete. Generik uzpegia, sarean zaudenean, tratu onak eta giro ona sustatu neskiki eta mutilekin. Inor gaizki sentiarazi gabe. Beste adibide bat, jartzen zuen arauak, ezin da minik eman bihotzean. Zaindu jendearen pribatutasuna eta gailu digitalen segurtasuna. Generik uzpegia eta pixka bat garatu ezkero, sarean, enbakume zein gizonen ongizatea sustatu, pribatutasuna lehenetsiz, gailuekiko zein jendearekiko errespetua erakutsiz, eta kontrol jarrerak saiestuz. Bueno, idea nahi ez dugunetik nahi dugunera, eta gainera aberazten dugu zer nahi dugun horrekin. Urrengo pausa izango zen, bale, horrek tratu honak sustatzen ditu, baina gero badira gatazkak, eta badira zenbait egoera, min egiten dutenak edo gaizki sinterazten gaituztenak. Pues guazen horrekin, eta hor sekuentzia zer izango zen, deskribatu egoera, kasu honetan da, klaseko norbait, klaseko taldetik bota, WhatsAppet pasatzen diren hauek, ez? Taldean dute, botatzen duten norbait. Edo ez diote ematen sarbiderik, hori da beste egoera tipiko bat, ez? Aztertu, zergatik. Eta hor, eman zergatia. Kasu honetan, bat zen taldea sortu zuenarekin, azarretu zen bat, bota zuen. Ondorioak, kanporatuta, baztertua sentitu da, esplizitatzen dugu sentimendua, emozioa, sartzen gara empatia bide batean, eta beldur da besteen erreakzioaz. Ze, kanpo dagoen ez talde horretatik, berak sentitzen du gauza asko etela enteratuko ere. Bueno. Eta hortik pasatuko inateke akordiotara edo jarraibidetara. Eman,
ikaslari sarbidea klaseko taldean. Taldean, administrari bat baino gehiago izendatu. Funtzionamenduen etiketak zehaztu eta haserretzen zarenean kudeatu haserre hori eta ez sortu beste gatazka bat. Bueno, sekuentzia hauek normalean egiten ditugunak aurrez aurrekoan eramanda digitalera ere dira etiketa aberastuak ezkidetzaren ikuspegitik eta gainera gatazkei egiten zaie ez saria zigorra, baizik eta beste prozesu luzeagoa, hori bai, baino aberatsagoa empatiatik sartzeko. Gatazken kudareketarako estiloak, hemen laburbiltzen dira berriz ere pixka bat ikusiz gero kasu bakoitza dela ari, ez? Normal, adibidez, jarriko ditut adibide bat erreal ere bai. Familia batek badu Kantabrian pisoa, bakizemen Bizkaian tipikoa dela Kantabria asteburuetan, asteburu pasaioatea eta hori. Umeek, bi ume eta 9 ameka urte hortarte hortan erabaki zuten ez zutela gehiago joan nahi, normal, maiz joaten ziren. Ez zutelako wifirikan. Zen bigarren bizilekoa eta orduan txekulakoa. Tentsatu zen izugarri egoera eta azkenean joateri utzi zioten. Bueno, hemen non kokatuko nuke? Pues gurasoek esaten zuten, ez du merezi bronka batean jotea eta bronka batean itzultzea. Bueno, amore eman zuten ikusten duzu hor ezkerraldekoan goian. Harremanak lehenetsi zituzten ez galtzea ez eta orduan amore eman zuten. Eskuinaldean umek leian irabazi zuten. Vale, hor kokatzen da eta horrela konpondu zuten egoera, esan zuten gurasoek, bueno, hauek handitzen direnean itzuliko gara. Hori da modu bat. Normalean gatazken kudeaketan nola egiten da erdikoan, negoziatu eta konpromiso, osea, gauza batzuk irabazi, beste batzuk galdu, baina bi aldetatik. Bestean batzuk irabazi, beste galdu, hemen negoziatu eta konpromisoa. Posible zen esatea, bueno, pues, astero joan berrean, 15etan, 15ero behin, jotea. Edo, gutien egiten dena da lankidetza eta egiten bidea topatu. Bez? Eta, bueno, pues, joanko gara, bilatuko dugu nola eraman wifi bat, eta, hankese ordu batzuk, irten bide batzu topatu, familia honek garbi zuen, ez zuela, wifi nenei, bere etxe bizitza horretan. Bueno, kuadro honek ematen digu pista bat, ze estilo sortatzen ari den, gatazka batean, kudeaketan, ez da? Minuto batez, pixka bat, zuek egin dituzuen etiketa horien artean bakarren bat gogoratuko duzue. Zerbait aldatuko zenuke orain, ezkidetzaren ikuspegia sartzeko, minuto bat. Aurrera egingo dugu, bale. Bertze posturero ere ekarri nahi genuen, ez? Gure arteko ikastaro honetan. Postureoa solasteko. Postureoa azkenean zer da komunikatzeko nahia, ezta? Eta komunikatzen gara horren bidez. Kontua da, hizkuntzaren bitartez komunikazioa eta balioak transmititu egiten ditugula errealitatearen izendatzen eta interpretatzen baita ere. Eta horren bidez ikasten dugu interpretazio hori egiten, ez? Errealitatea modu batean egiten da eta online egiten da bertze batean, ez? Eta bueno, gai honen inguruan hemen paratuko dizuet bersolaritza txapelketan posteriori buruz egin zuten gai bat, ez? Eta zeuden bueno, denek egin duguna, ez? Bazkari batean bi elkarrekin, Maialen eta Beñat eta bat hasten da argazkiak egiten janariari probatu baino lehen eta saretan jartzen zagoxoa dagoen, ez? Eta bueno, horren inguruan egiten dute holako bertso polit bat, partu dizuet pixka bat.
Hor dituzu ez, delitua, probatu, oreka, kontatu, atsegin jaso, patxada, favorezitua, gustatu, esela ginen ikusiko duzu berso osoa, bai. Hemen ekarri ditugu baita ere, galdera hori erantzuteko hemen dituzuen bertze bideo hauek, ez? Teknologia da benetan arazoa, berriz ere, bueltatzen gara beti, ez? Zer gertatzen ari da analogikoan, ez? Zergatik neska jarri behar dute beren argazkia, naiz eta kasurik ere interran arriskutsua dela, lemiziko honetan ikusten duzu ezkerrekoan, ikitiki hori kotxean daiela familiarekin, eta begira zertan ari den telefonarekin, ez? Ola, Espainia paratzen, eta begira ze adina duen. Erdiko bideo honetan, ikusiko duzu, handitzen aldut pixke bat, bai ez? Hor agertzen da, neska perfektu horren bizia, bai? Saretan perfektua, analogikoan ez hain perfektua, ez? Bueno, hori ikusten duzu, nola ziren katea, batek erabaki du argazki hori paratzea, ez? Bere perfekzioa saretan eta gero ondoan dagoenak erakusten du ez dela erakusten duena saretan, ez? Hori ere badakigu, bideo osoa ikusteneko aukera izanen duzu, eta badago hemen bertze azken bideo bat katalanez dagoena, ez? Eta horrasten dira neska kuadrilla bat, neska gazte kuadrilla bat, eta argazkiak igo, ez nazazu igo, ez nagola ongi, bai, pixka bat horren inguruan. Eta ez dugu ikusiko, baina bukaerere oso interesgarria. Interesgarria, ez? Bai, agertzen dire, posoi mozorrotuak, inauterietan baledo ezala, ez? Orduan, argi dagoena da, perfezio guzti horrek eragiten dola egirazko, posture horrek eragiten dola gero gure realitateari, ez? Ze badakigu irudiak aldatua daudela, ez? Ez direla realak. Eta eragiten dute gure autoestiman, zeren lortu nahi duzu zerbait, ezin dena lortu, bai? Orduan, berriz ere galdera da, zerkera maten gaitu analogikotik digitalera horrela jokatzeko, eta alrebez, ez, alderantziz ere, ez, filtroak, badakizu badirela, TikToken eta Snapchat-aietan badire filtroak, ez, eta mundu guztia biltzen da, filtroak badatzen, mudan dago orain ere, TikToken niri ailagatzen zaizkit, 10 urte eta atzera egiten duzunean, adinak entzen dizutena, ez, holako filtroak ere badira, ez, orduan, horrek zera gina du gero, ez, gure gazteengan. Referentzia horiek badakite ulertzen dute errealak ez direla. Bueno, pues horiek ere, ez, itzul inguru horiek ere kontuan hartu beharko ditugula. Horren inguruan badago gida interesgarri bat Konektar sin que nos raye Isadukek egina 2020an eta azalpenak emanez aparte gainera para planteatzen ditu ariketa praktikoak egiteko ikasleekin, ez? Hirugarren ziklotik DBH-eraino. Eta, bueno, hemen jarri duguna bada hori, ez, posturio Instagramen, ez, eta planteatzen du, aztertzeko, jarraitzen dituzten lau Instagramen, eta aztertzeko, ez, zen nolako arropa duten, zen nolako tokitan agertzen diren, eta irudioiek ja benetan erreala diren, ala ez, edo, ez, ukitua dauden, aldatu dauden, ez, pixkat hori dena planteatzen du, ez, japikrazia horren, ez, horri buelta emateko, ez, eta gero, bueno, badago jendean, erranduguna, ez, zergatik, segitu behar ditugu lako jendeak eta batzu proposatzen dute profilen dieta deitzen dutena, ez? Edo jarraizazu jende erreala eta ez zinezko perfila diren horiek, bale? Hori izten dugu hor gainetik, bale? Zer gehiago? Hizkuntzari dagokionez, hizkuntza izaten dela hizkuntza ahozko ikuska, baina baita ere dugu hizkuntza ikonografikoa eta gestuala, ez? Ez dugu bakarrik ahotsarekin eta komunikatzen. Eta, bueno, gorputzarekin komunikatzen ari garena ere interesgarria da, ez? Aztertzeko. Hizkuntzaren bitartez baliogak transmititu egiten ditugu, ez? Eta erranduguna, errealitatean balio duenak, ez du balio interneten eta alderantziz, ez? Interneten jartzen dizkiguten hainbat egoera, gero realitatean ez dira bideragarriak eta ez dira ulertzen ongi, ez? Eta hemen ikusten duzu, bere kasiko duzu eta hola, ez? Poseak, argazkietan eta publizitatean erabiltzen diren pose batzu hartu ditu eta bera jartzen dire, emakume hori jartzen dire pose horietan errealitatean, bai, ikusi. Eta ikusi inguruko jendearen erreakzioa.
Hala, urbiltzen zaio, ez? Zerren ez ongi zaude, zerbait gertatzen zaizu eta umeek ere nola bizi duten, ez? Holako modan ikusten diren bai, argazkiak eta, ez? Bueno, hor badituzue bideoak ikusteko, ez? Eta, bueno, gu planteatzen duguna da, hizkuntza eskidetzailea erabili behar dugu, eraiki behar dugula, zeren hizkuntza hori justuago izanen da, bai? Persona guztiak errepresentatuko dituelako, eta berdin konsideratuak eta balatuak egonen direlako, bale? Eta teknologietatik abiatuz, hori ere lortzen aldela, bai? Kurazioa eginez. Hau da, jakin behar dugu nor segitu eta norrez, ez? Askita garbi. Hor baduzu bertzea bideo bat, ez duguna kusiko gainetik, Celeste Basberrek egiten dituena, famatuen irudiak argazkiak hartu, eta berak imitatu da beste olako bertzea ere du bat, ez? Eta horren aurrean ere baditugu, euskarak ere badu, ez? Gure hizkuntzan den neurrian badu bere garrantzia, ez? Eta euskarak eraiki nahi dugun mundu honetan, esplikatzea balio behar izan dut. Zergatik erraten du hau nintzen baita, zeren agertu zen, Samuel L. Jackson agertu zen bideo batean eta agertu zen euskarazko irain bat, ez, popatik hartzera. Eta, bueno, hori bideola egin zen, euskara agertu zelako, eta, bueno, berak aski garbi erraten du, ez, gure hizkuntza den neurrean euskara mundu ikuskera definitzen du. Eta horrek ez luke ez matxista, ez supremazista, ez klasista izan behar, ez. Eta eraiki nahi dugu mundua anitza esplikatzeko balio izan behar dugu gure hizkuntza, bai. Eta horretan, oso garrantzitsua da, ba, ikasleek eta gazteagoak erabiltzen duten hizkuntza dela memeak erabiltzea, ez? Eta memeekin adierazten aldirela modu umoretik nahi badugu, baino ez inori iraindu gabe eta respetuz, bai? Orduan, ikasleekin batzutan hurbildu behar dugu beraien kodikotara, ez? Eta memeak erabiltzen dituzte, ba, guk ere hurbildu beharko dugu mundu horretara eta bueno, ezagutu eta hor ere gure markoa ezarri memeak bai, baino ez? Horrela, errespetuz, inorrera ino gabe, eta denendako broma denean, denendako izan dadila irri egiteko modukoa. Hizkuntzarekin jarraituz, badakizue, zuek irakasle bezala, eta ikaslei tokatu zaie, haunetzaldiz tokatuko zaie itzulpenak egitea. Bueno, pos, azkar kontatuko dizuet ere, bueno, Google ere horretan ari dela, eta 2020an ja, hasi zela konturatzen, ez? Hizkuntzak duen sesgoa, eta orduan, mira, novedades del traductor de Google, reducción de los sesgos de género. Hasi bire planteatzen gutxienez, bale? Bilgune feministak erraten du tribuaren berbateko euskara sexista alda, badago saio polit bat ere hor ikusteko, eta jarriko dizugu materialen artean, bai, eta hor segimon Sarasola euskaltzainak errantzuen, ez? Gizartea matxista bada, hizkuntza matxista izanen da. Eta gizartea aldatzen den neurrian, hizkuntza aldatu egingo dugu orduan, ez? Guazen estrategioien erabiltzera. Egin ditugu zenbait proba, eta oraindik lana dugu horretan, zeren nahi bauzu gero zuen kontu probak egin, baina paratzen baduzu ingelesetik gaztelaniara, ahi ba. Ebai, paratzen du behira, alumno eta alumno, bale? Paratzen badugu ikasle euskaratik gaztelaniara, ez du paratzen alumna eta alumno. Bai, eta itzulen ere ikusi duzu antzeko probak egin ditugula, eta bueno, oraindik badugu lana, baina bueno, bidean goaz. Eta horren arira, badakizue, badirela enbat gida, ez? Hizkuntzaren erabilera inklusiboa egiteko, ez tamak, eh? Bai, hor utziko dizkizuego hiru, momentu desberdinutakoak, baina batez ere, hiru hauen helburua da, irudien atalak aztertzea. Digitalean komunikazioa hitzetik edo idatzitik haratago, irudi bidezkoa da, audio bidezkoa eta multimedia horren barnean sartzen dena, ez? Bueno, ba gida hauek aipatzen dute irudien atala propio. Orduan gure gomendio da horiek aztertzea eta digitalean sustatzen duen komunikazioa idatzitik haratago doanez hori ere propio eta bereziki zaintzea baduen indarragatik. Azken atalera iritsi gara eta aipatu badirela kolektibo, talde, feminista, teknologia lantzen dutena begirada kritiko horretatik, aipatu ditugu gaur batzuk, eta orain beste batzuk dominemos la teknologia eta proposamenak egiten dituzte alduntze bide horretan, eta baita ere erasoak jasotzerakoan
zer egin daiteken proposatzeko, bai? Beste bat da Akelarre ziberfeminista taldeak egiten duena, berak kit de autodefensa, bihar hitz egingo dugu autodefensa digital feministari buruz, baina hemen ekarri dugu baduen olako erreferentziazko ekintzaile aktivisten, ba bildumatxo bat proposatzen dutenez interesgarri izan daiteke. Hau ere, erakusketa interaktibo interesgarria, etorkizunak nahi duena, 13-18 urte bitarteko 200 gaztek garatua delako. Eta hor, agertzen diren gaia, beraien hizkuntzatik oso bizuala da gainera, da, aipatzen dituzte, pues, adibidez, nola dago diseinatua eta montatua telefono bat. Eta kapak ikusten dira, eta ze osagai ditu, pixka balen esaten genuen, materialtasun horri erreferentzia eginez, ez? Edo beste bat, selfie baten benetako bizitza zein da? Hasi eta iritsi arte eta erdian zer pasatzen da. Bueno, aipatzen ditu gai interesgarriak, beraien ikuspegitik eta aprobetxagarriak. Eta azkena proposatzen dizuguna hemen, ba, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin zuen kanpaina, Laik Zibre Eskubideak, hor dago sarean, eta hainbat gauza ere proposatzen ditu. Bai, eta hemen bereziki badirelako 12 urtetik azpikoendako eta badaude sailkatuko adinka eta baita orientatzaile irakasleendako. Bai, badago material desberdina. Hori bai, segurazki momentu batzutan ezkidetza gehitu beharko diogu xetasunek ere ez daudelako bere barnean, bale? Baina bueno, abia punto bezala material interesgarriena. Eta orain ja bukatzeko, ezta? Bai, Make, gelitzen. Bai, eta ja uzten duguna, 5 minutuko tartea bederen, galderaren bat edo bada. Bestela bai. Bihar jarraituko dugunez, gatazkekin, baina ari honetetik tiraka ere izango dugu aukera, ez? Aurreko astean eskatu genizuen, gaur ere, kronika plastorretan, saioa laburbiltzeko titular bat idatzi behar izan ezkero, zer aterako zitzaizuen. Eta konpartitu nahi baduzu etxatean, ederki ere bai. Baina pixka bat, laburbiltzeko titular bat. Bide batez, utziko dizugu hor ere bai formularioaren esteka, txatean. Pixka bat baloratzeko zer pasatu den, eta guk ere aldugun neurrian berbideratzeko datozen saioak, bai? Eta ez dakit Jolandak harrapatu dituen galderako rolako txat aktiboan, edo orantxe zerbait komentatu nahi duzuen, horregun da Inigo... Galderak ez dira sortu, eh? Jendea dago ai zein intentsoa. Intentsoa, bai. Intentsoa, bai, bai. Bai, gogoratu, ari garela, plis, plas, egiten. Bai, gai, plas. Bakotxak, ari bakotxak, eramango ez, plasta bakotxak edo plisti bakotxak eramaten algaitu bertze putzu batera, ezta? Putzu putzu bueno, eriteko. Dago, teknozaintza eraikitzen hori da titular polita, ere, bai? Bai, hausnarketa, datu harrigarriak, nola kudeatu hori guztia. Erabilera kontzientzia hartzen, erabilera digitalen kontzientzia hartzen. Ziberrezi gaitezen. Eraikitzeko bideak berre eraiki, hori da. Paratzen aldira hasierako galderak, Make, atzera egin bereien lana egiteko galderak eskatzen dute. Hori xe da. Bai, Jolanda komentatu du hasieran, ez? Bai, baina eskatu du batek berriz patzea eta bai. Bai, hori da. Alde batetik, ziberrezkidetzak, ziberbizikidetzari, ze ekarpen egiten dizkion, horpizka balaburuz, bi idea pare bat gelditu bazaizkitzen, biru lerrotan. Ziberkomunikazio inklusiborako estrategia pare bat, eta gaur aipatu ditugun gai hauetatik guztietatik, orai, zure errealitateari begira, ikastetxe edo lan eremura begira, edo inkluso
etxeko egoerari begira edo lagun arteko harreman digitalari begira, hor irekia, zein uste duzu dela premiazkoak? Edo, ahi pare bat, ez? Esantekin duen, bai, bi. Premiazkoak, pixka bat, konzintiago, baitzen hasteko. Bueno, igual ondo dago ere bai ustea valorazioa, igual berriro jarri. Bai. Bai, oraintxe jarri dut. Lagungarria da. Bai, hor saioak aipatzen zuen mi galdera horiek, adibidez, bota ditugun datu hori guztiek erakusten dute haunitzetan ziberbizikidetzaren inguruan aipatzen diren gauzak azterterakoan motz gelditu daitezkela ez baduzu genero ikuspegia txertatzen. Sareetan egoten dira honetan honet, bai, baina goazen hizkidetzaren ikuspegitik aztertzera. Orduan, hor ekarpenak egin daitezke eta eskuartzeak beste modu batez proposatu, adibidez, ez? Gero, kronika plastoietan txauraski bildu dituzu ideak ere horren inguruan. Eta komunikazio inklusiboan esan dugu, komunikazio idatzi edo arrunt horretatik haratago joan da ere, ikusi dugu ze beste hizkuntzak badiren han hemenka lortu dezaketenak korputza adierazpen hori adibidez, era kritiko batetik landu, ez? Bueno, hor izango dituzue bideoak osoak ikusteko egia da, igual, bos, 10 segundorekin ez dela nahikoa izan, ez? Eta beste idea bat izan dena da, analogikoan edo presentzialean edo offlinekoan lantzen den guztiak laguntzen diela sarean indartsuago edo arreta handiagoarekin egoten. Orduan, lotura hori ere eta ziberezkidetza, ezkidetzatik elikatzen dela. Hor, lantzen ditugun 3BZ-a, 3N-a analisi guztiak baleagarria zaizkiela sarean ere gote momentu horretan ere bai, eh? Bueno, pixka bat labur bildu zola. Azkeneko galdera zen, gai hauetatik guztietatik bukaeran planifikazio bat egiten hasten bazarete, lehen itxi behar dira gaiak. Ez, orduan, zuek ezagutzen duzu, inor baino beki zuen ingurua, nondik hasi. Ze gai izango ziren premiazkoak hortik hasteko, ta soka hortatik tira egiteko. Dena liberean ezin da lantzen hasi, ez? Lehenengo galde izan daiteke, netiketa lantzen da zuen ikastetxean, hori izan behar da hasierako gauza bat. Osea, orduan hori izan daiteke lehenengo puntua. Eta netiketa, jakiteko ere bai, bizikasikas materialen barnean, lantzen da, irugarren laugarren maietik aurrera, zehozer agertzen da horren inguruan. Bestela, bale, oza, bai, orokorrea, zai egiten zaie, hori entzun, idatzi, oza, gauza guztiak aldi, gero gailuak ondo funtzionatzea. Gogorra kontutan hartuta da lan egin eta gero egun santo zoan, bera? Bai, adi. Bai. Bueno, pues, saiatuko gara dena hobetzen, bihar berriro gongo gara, orduan hori ere gogorra da, baina bueno, gero daukazue aurrean egun batzuk libre guzti hau pixka bat liseritzeko. Bale? Pues nada, besterik gabe, bihar arte orduan. Ados? Venga. Bihar arte. Agur. Agur.